Bigarren errezeta egiteko. Ezan bezala lasaina bat ingo du, barazki lasaina bat. Hori da. Eta hortako, bexamel berezi egin behar dira. Bexamela bai, pipar gorriarekin egingo dugu. Pipar gorriarekin. Horda ez da, txuri ez da izango. Gorrizka, hori da, gorrizka geratuko da, bai, baina gaur dena barazkiekin. Oso ondo. Bai. Dira. Eta gaina, lehen esan duguna, barazkiak umeira sartzeko aukera on bat. Hori da. Eta hori, nire bexamel bat inbarro duzue, ez neon bat erabilitzazu. Olako, baserriko, zuen inguru behongo die baita baserrita. Bai, badaude, oraindik. Oraindik badaude. Eta bestela badakizue, baiztu eta na daukazue. Praktikoa, hau pasterizatu esan duzu dela. Bai, hori da. Eta ontzian oso ondo dago, Ontzia azkenian da, hau, gure izekin moztu, eta eroia izango zen. Oso praktikoa gelditzen da, bai, azkenean tabernetan, eta bueno, badauzkagu bezeroak asko ibiltzen dutenak, eta esaten dute. Azkenean oso praktikoa eta erresa. Bai, ze bestela poltza hau eusteko eta... Hori da, ez gaizki. Ustu inbarko zen duen etxean, botila batean ustu. Bai, eta botilan gorde, baina bestela hola ese inezkeo, nahikoa. Bai. Bueno, balanean hasiko gara, eta ero hitz egingo du pixkat ez nien inguruan, da... Oso ondo, bueno. Nik hemen pasta egosten jarriko dut. Ura irakiten daukat, gatza botako diot. Ni pixkanaka barazkiak txikitzen hasiko naiz, orduan. Vale. Eta gaur barazkiak ez ditugu prejitzeko garaian, gurinarekin prejituko ditugu baita ere. Gurina, eh? Bai, gurina egiten dugu baita ere, eta bueno, hemen ez gaude agian ohituta, baina oso gozoa gelditzen da baita ere gurinarekin, eta bueno. Aldatzeko. Hori da. Lantzian baina egunero ez du sartuko, baina... Etikoa da, hemen neurria kontua da. Ez da izer hori, ez da gizen... Neurrian, hori da. Bai, azkenean hemen oliba olioarekin ohitura askoz gehiago dugu, baina beste leku askoetan dena gurinarekin egiten dute. Eta garai batean, zeuena, Europan olibak egiten zeudela, gurinakin egiten zen dena. Bai. Gurinakin, ero txerrikantzakin. Guk hemen, atzo osteguna, errezeta zarrak ite ditugu, errezeta zarrak, eta euskate, holan liburu zarrak, eta ite ditugu errezeta horiek. Eta errezeta pila bat dira txerrigantzakin. Orduan ez oliba ez ezer, da baserritan zer egoten zen. Txerrina beti izango zen. Bai, seguro. Bai, baserritan azkenean animalia danetik, txerriak danetik jaten zuelako, beti egongo zen, eta... Hauek... Zemuziko hori. Ondo, hauek. Gero hemen daukat urrotza, eta ingo duguna da, gero, gosketa mosteko, urrotzetara atarako ditugu hauek. Lagunduko izut, kipulakin bai, igual kipularekin hasi hori da. Azkenean... Bueno, initze, pixkat, prozesua berra azaldu iguzuen. Esan duzu, behiak, zer da, larrian, zer jate dute, zuen behiak zer jate dute. Nik uste dut hori... Oso garrantzitsua, zer jan ura izan, ez da? Esarak esaten den bezala, gu jaten duguna, berdina da, eta beraien ere bai. Azkenean, hor, eraldak eta garrantzitsu bat egin genuen baitele duela 10 urte, eta hektarea bakoitzeko behi bat jarri genuen. Dugun belar edo zelai hektareako. Orduan, gutxi gora bera, 35 berrogei behi ditugu, eta hektareak ere 35 bat, inguru horretan gabiltza. Hor tokia badaukia, non jan? Bai, azkenean eguraldi onarekin, kanpoan izaten dira. Eta bigaiak, oraindik ama izan ez diran behiak, edo behi gazteak direnak, horiek urtean orain adibidez, eguraldia nahiko ondo portatzen ari den honetan, kanpoan asko egoten ari dira. Eta pixka bat egunerokoan, 2 aldiz jezten ditugu, goizeko 6-6:30 inguru horretan, eta arratsaldean baita ere, 6-6:30. Eta, bueno, azkenean gero jaiotzen diran txalak, dena prozesu guztia gu kontrolatzen dugu. Orduan, belarra, baita ere guk mozten dugu, guk lehortzen dugu, dena gaina, hori ere... Zema zeudete lanienan? Teorian gaude, 3 bazkide gaude, eta 2 langile momentu honetan jornada erdiz. Eta gero, egia esan azkenean, nire bikotea, haien lan egiten dute goizez, nire bikoteak eta anaiak. Eta arratsalderoan ditugu gurekin. Eta aita baita ere, behar den esku guztiak izeba gerturatzen baldin badira, baita denentzako lana dago. Familikoak ongi etorriak beti izaten. Bai, dudai gabe. Bai, azkenan lana denentzako dago, bai. Zertan azterako gurin pixka botako dut, urtutzen joan dadin, gero barazkia horregin dezagun. Uste dut honekin, niko izango dela. Bai, eta hemen ere pixka botako, Ni hau laukitxotan, gutxi gora ikusi zuten nola zaude mosten, kuia eta hori, kipulata... Bai, hori da, gutxi gora bera. Neri barazkiak batzuk handixago, beste txikixago, eskuz moztea azkenean hori da dukan hobena, ez da? Bakritza...
ezberdin gelditzen dela. Bueno, jasotzen dituzue, behiak, eta gero esne horrekin zeitezo, jetxi? Esne hori da. Azkenean ozten da, esne jetzi berri hori, 2-3 gradutara ozten dugu, eta ia behin tankean esnea hotza dagoenean, pasteurizazio prozesua ematen diogu esneari. Esnea pasteurizatzea da hori da, azkenean esneari egin daiken tratamentu minimoa egiten diogu, eta horrela astebete inguruko iraupena izaten du. 72 gradutara igo egiten da, azkar-azkar, eta segundu batzuetan 72 gradutan eduki ondoren, jetxe egiten da, berriro. 4 gradutara, 3 gradutara azkar. Eta horixe da, pasteurizazio prozesua esneak bere horretan mantentzen ditu bere proteinak, kaltzioak, vitaminak, hori ez eikutu iraiten, eta bakterio nozioak eduki ditzakenak kentzen ditu, eliminatzen ditu, ez da, prozesu horrekin. Baina da hori, esneari eman dakioken prozesu edo minimoa, tratamentu minimoa. Bai, gero ja gehiago badaude. Gaina hori derrigorrezkoa da, ez? Bueno, hori bakoitzak aukeratzen du baita ere, Ez, gordina sal dezakegu baita ere, esne gordina, hori nik uste nuen gordina ezin zala saldu. Bai, esne gordina saldu dezakegu. Transformatzailea baldin bagara, eta salmenta zuzena egiten badugu sal dezakegu, bai. Badaude batzu gainera nahiago dutena gordina. Bai, eta hori etxian beraiek egozi, eta... Hori da, gero, edo postrak egiteko, edo dena delako egiteko, nahiago dute. Nik uste nuen ezin zala saldu. Denek ezin dute, Bai, esnetegi bat eduki behar da, eta, registro sanitarioa, eta hor badaude azkenean histori batzu. Baina, eta, esne hori ostu iten duzu, eta gero ja mantendu behar da, otzian, ez? Hori da, bai, frigorifikoko, etxeko frigorifikoko temperaturan mantendu ezkero nahikoa da. Azkenean hori da, eta hori egiten dugu, behin esnea pasteurizatuta, edo poltsaratu, edo baita ere esne makinetarako tanke batzuetan botatzen dugu. Eta hori izaten da, pixka bat esnearekin egiten duguna. Hori da, esnia. Eta gero, jogurrak egiteko? Jogurrak egiteko, baita ere, esnea hartzen da, jetzi berria denean, ozten denean, berriro, azkenen jogurra egiteko prozesua ontzi batean egiten dugu guk. Orduan, ontzi horretan, edo jogurtera edo deitzen dioguna, botatzen da esnea, esnea temperatura batera igotzen da, eta gero, ozten da 40-42 gradu ingurutara, eta hartzigarria botatzen zaio. Hartzigarriak lanean egon behar du ordu batzuetan, pH-a behin iristen denen guk nahi dugun puntura, ozten da, eta hor itxaron behar da jogur guztia ongi oztu arte. Azkenean, gu jogur krematxo egiten dugunez, gure prozesuaren sekretua edo esango genuke dela ongi oztea. Ozte prozesu hori oso geldua izan da dila. Eta hori ongi egitea. Gero krematxua izaten jarraitu dezan. Austerako garaian jogurra, kremosidade hori, ezer bota gabe ez da mantendu dezan. Hori nunik hasi zen duten? Hori dena, bidaiak Italia aldera joan ginen, han jogurrak eta esnekekin ere, edo gaztak eta baita ere asko dakite. Jogurrekin bai ibili ginen, duela 3 bat urte edo Italia aldera bidaia batzuk egin genituen, Holandara baita ere, eta gero lan egiten dugu guk Lehartikerrekin. Lehartiker da alimentazio zentu teknologiko bat. Dago, Markina Semeinen dago, eta beraiek esnekietan eta espezializatuak dira, orduan pixka bat laguntzen digute horrelako prozesu guztiak, egiten eta aholkoak ematen, eta guk pixka bat lortu nahi dugun produktu hori lortzen, ez da? Lan erreztuko dizu, ez? Ez da, zuek ibili barra frogak eta iten? Baina, niri hori, azkenean niretzako da sukaldean ibiltza bezala da. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela zu jakitea zer den lortu nahi duzuna, ez da? Eta hori lortu arte... Eta zeu jakin da zer, erraxo, berai azaldu behitu nik hau da. Hori da. Eta ze bide behar dut hau lortzeko. Eta gero azkenean produktu bakoitzak bere berezitasunak dauzka, eta hori lortzeko zuk lortu behar duzu. Beraien laguntzen dizute eta pautak ematen dizkizute, baina gero zuk lortu behar duzu zure puntu hori, ez da, esango genuke. Zeu saia botatzen da, eta egizan, gurinekin kosinatzen dugunean zerbait, porruan da, indar guztia begitara juntzen. Tipularekin, hombre, ezkenean. Kriston sapori, eta sukaldean bena garitzen da, etxean egiten dugunean zerbait olan gurinekin, etortzen dira, zera izan prestatzen, gaurre... Zaporean asko antzemango zaiola, zain hau berezia aterako da baita ere. Goxua, seguru baietz.
Eta entzun duzu, pipergorria nola dituzu? Pipergorriari azala kendu, aldan gehien abintzak kendu, eta baita ere karratu txikietan egin, eta zartagi baten aparteia prestutziko dugu hori da. Vale. Gero baita ere, guk behien alimentazioari garrantzia handia ematen diogunez, hori, belarra ematen diogu. Barruan dauzkazunen zer ematen diezu, egiten dugu nahaski bat, egunero beraientzako prestatzen da nahaski berezi bat. Nahaski horrek izaten duena da. Artoa iparraldeko baserri batek urtean zehar guretzako bereziki egiten du. Azkenan transgenik hori gabe, eta lagunak ditugu, baserritar hauek, eta guk arto desente ematen diegu. Proteinan eta oso aberatsa den jaki bada eta behiei oso ondo joaten zaie. Orduan artoa, iparraldeko baserri batetik ekartzen dugu, hori, konfidantza guztiarekin, eta gero baita ere lastoa. Lastoa dauka fibra asko, eta behiaren digestio aparatoa denodakigu oso berezia dela. Hausnarre egiten dute, eta lasto pixka bat ondo etortzen zaie. Orduan, belarra etxekoa, artoa, iparraldekoa, lastoa, eta pentsu pixka baita ere zereal pixka bat sartzagatik. Zerealarekin azkenean hori da, entxaladan gaur irugiarra bota diogu, erresago jaten dugu. Berdin, azkenean behiak ere erresago jandezan, zereal pixka botatzen diogu, oso gutxi botatzen diogu guk, Eta hori xere egunero jaten dutena. Eta musika? Ez, musika baino, badakizu zer, gustaren zaila isiltasuna. Entzuten danako, batzuk esate dute, jartzen ditela, eta behiei da musika, eta ez da izer da, zuenak... Eta eduki zuten bolada bat gurean ere, jesteko garaian, jartzen zieten musika eta, baina, guk ez genduen ezer bereziri notatu, eta isiltasuna, gehien bat bereizten dena da, isiltasuna eta patxada hori, ez da, behia oso lasaia da, lasai egota gustatzen zaio, eta harmonia horretatik ez baduzu ateratzen, oso gustora ibiltzen da. Lasaitasuna, gerturatzen bazarete, ze aukera hori badao, ez? Zuenean bizitak eta inaldia zuenera, ez? Hori da, bai, bizitak giatuak egiten ditugu, ate irekiak baita ere, urtean behin edo bi aldiz, zerbait berezia prestatzen dugu, lehen gortan adibidez, paiazoak etorri ziren, irrien lagunak, eta beraiekin altxorraren bila bat egin genuen, eta urtero gauza bereziak. Egun hortan orduan behiak astoratu tegiliko ziren, ze uste lasaitasun askorik etzala gongo egun hortan. Gaina aurra gerturatzen direna badakizu, animaliekin badute lotura berezi bat, eta oso politia izaten da, txalei esnea eman, eta han edukitzen ditugu. Gero eskoletatik eta... Hori, webgunean ikusi nuen, sartu nintzen webgunean, da jarri zen duten, bizita izan zen dutela ez da eskoletatik. Desente etortzen dira, gainera konturatzen gara, herri txiketatik baino gehiago, hiriburetatik eta... Azkenan, naturarekin, edo, lotura gutxiago duten lekuetatik, asko etortzen dira, gurera. Zein da zuen webgunean? Norbaitek nahi izan ezker zuekin kontaktuan jarri, edo etortzeko erolako bisita bat egiten? Webgunea oso erresa da, iztueta.eus. Hor dago zu, azpian apunta. Iztueta.eus. Eta telefono batero, initzeko ditzeko? Nire mugikorra, 606, 425, 022. Apuntatu, eta deitu, eta gerturatu. Azkenean, ez da, nik uste gauza polita dela, eta ez? Azkenean... Zerbait oikoa etxian beti daukaguna, baina ez dakigula igual prozesua zein dan, eta ikustea nola da. Jendea harrituta gelditzen da, atzetik zenbat gauza dauden, ez da? Eta animaleak hori da, eta behiak larrean, eta behiak jetzi, eta eguraldi hona baldin badago, larrean daude egun guztian. Gero gauean berriro sartzen ditugu, jesteko. Baina, eta nik uste dut ez dela behiak ikusta bakarri, baizik eta prozesu guztia, gero txakurrak ikusten dituztenean, badugu San Bernardo bat, eta horri behida egoten dira denak baita ere liluratuta, edo, azkenean, oiloak ere baditugu, eta... Baserri bat. Baserri bat, hori da, eta umek, lanean jarrian, zen azkenean da jokuak, baina ze joku, hobena, badakizu zertan jartzen ditugun, eta aitonamona askok parre egiten dute, zeren eskuarea da belarra biltzeko ibiltzen dena, eskuarearekin azkenan jartzen ditugu... Eskobarie. Gurien ez eskobarie. Hori da. Jartzen ditugu belarra biltzen. Saski batera bota dezatela belarra, eta bigaiei jaten eman, edo txalei, edo jaten eman diezaietela. Eta ibiltzen dira, saltxan gustora. Erotuta, ez? Bai. Eta aitonamone parre egiten dute guretzako eskuara zan, beti esaten dute zenbalan egin dugun horrekin. Hoxe. Eta orain ez dute ezagutzen, hori da. Bere intzako da jolas bat. Hori da. Bai.
Bai, ikusentzunezko bideo bat ere badugu, areto bat horretarako prestatuta baita ere, eta gero, batido bat egiten dute, edo, bueno, gauza ezberdinak eskulanak ere egiten ditugu horrela esnekiekin, eta horrela esibiltzen dira. Bizita kompletua. Bai. Eta esni hartzen dute. Esne pixkate, gero, amiketako moduan. Bai, hori da. Jogurra. Hori da, bai, beti badago zerbait. Fruta dunak ite dituzuela, jogurrak esan diazu. Zelan dia, marmelada botatzen dizu azpian izate dute, o nola, dena naztuta? Dena naztuta dute, hori da. Zatitxoak ditu frutak berak, azkenean mermelada naturalak dira hauek. Horretan ere pixka bat saiatu ginen algenuen naturalenak eta berezienak izaten, eta frutak bere osagai horiek eta mantentzeko eta mermelada natural bat izateko zatitxoekin egokiagoa zela esan ziguten. Horregatik mantentzen dute, frutak zatitxoak ditu. Birrinduarik osorik. Hori da, bai. Eta... Zuek egiten dituzu marmelada horiek? Ez, marmeladak ekarri egiten ditugu, bai. Bai, azkenean, adibidez, arabar barazkia kuriositateagatik gero etxean baditugu, fruta arbola guztiak, fruta guztiak, barazkiak eta denak. Eta arabar bere jarri dugu, eta egia esan egiten da sekulako barazki puska handi bat. Oso, eta da, zurtoina, du granate gorriantzekoa, eta berezia da, azkenan barazki gozo batekin ez gaude dituta. Ez. Horixe da, horre egiten dutena. Bueno, guk hemen pixka eta azalduko izu, barazkiak erregosten baitu, hemen pipargorria, pasta egozi du, hau ingo duna gero atara eta lehortu ingo du ondo. Eta behin pipergorri hauek egin dauzkagunean, izango da bexamela egitea, eta gero montatzia, ez? Bexamelari botako dizkegu pipargorriak, eta hemen daukagu baita ere, perejil eta batxuri pixka baia xeetuta, hori botako diogu baita ere bexamel horri, eta azkenean horrelako... Eta kantidadeak eta hori iztizu, hori xeetute, karri etxetik, ez ditu erakutsi nahi izan... Praktikarekin ikasten diren gauza dira. Ez, ekule, ekusi dute zan, zer da, eta baratxurian useaia zeuken... Bai, baratxuriarekin, horre bixigarri pixka bat ematen dio baita ere. Bueno, esan dako, egingo duguna da, itxagon pixka guk barazki hauek ondo erregozitan ditugu, hau ondo erregozita dugunean, pipergorria erregozita izango du, eta ero hauek lehortu ingo ditugu ondo, bakizu, paper aldala o trapu batekin ondo lehortu, eta ero izango da bexamela itea, eta montatzia, ez? Eta bota gainetik. Venga, seio, gatoz, hemen hau, Bauzkau, barazkiak, hauek erregozita, piperra zertan geratzen da, baina, azkenean kolore pixkat emateko. Hori da, kolore pixkat emateko, eta zapora ere emango dio. Eta hori bexamela ingo du, pasta hor daukago listo, hemen oinarren hemen ingo du, labeko erretilu bat, eta bexamela egiten jungo gara. Venga. Bueno, bexamela egiteko hori da, sua martxan jarriko dugu pixka berotuz, eta botako diogu gurina. Gurina gutxi gora bera, 75 gramo edo horrelako bat, botatzen diot, urtu dadila, eta hau behin urtutzen denean, irina ere beste 75 gramo inguru. Eta hori litroko izango zen, ez? Gutxixago, zazpiron da 50, bai. Zuek zer dago zo honeko ontzietan bakarrik litrokoak bakarrik poltsa, litroko izaten, ez? Bai. Bai, azkenean hau ere poltsa formataren ordez badaude tetabrikak, eta, baina poltsa bera, konturatzen bazara da plastiko fin-fina, eta berziklatzeko eta ere plastikoan askoz zabor gutxiago sortzen du, besteak baino, eta, formata bera ere praktikoa da. Hori nama esaten du, bera, ama bakarri bizi da bain, eta esnea oso gutxi hartzen du, eta litro bat gehiagik iruditzen zait. Eta baina aurkitu ditu, berreuneko olako tetabrika, 200 mililitrokoa, eta esaten du. Eta horiek, olako bateia 2 egun iraute izkit, orduan... Bai, azkenean hori da. Gurina urtu da. Bai, irina. Irin pixka bat, pixkanaka joat jongo gara botatzen. Igual zu botatzen hori da. Horre, ingo dugu, oso ondo. Hola, bion hartan arrexago. Hori, umia bai dituzu, Iru. Bai, iru aur ditut, bai. Eta haiek sartzen dituzu zukaldean, hola, relegoa aia badaukazu etxian. Iztuetak badauka beste urte batzutako. Ikusiko dugu, baina bai. Bai, haiek ere txiki-txikitatik ari dira, ezagutzen dena, osake, ikusiko dugu. Biltzen dian saltzea zen da. Bai. Bai, azkenean hori da, lauankan ere animalitartean ibiltzen ziren. Bai, zer bizizote, baserrian bertan zuen? Gu bizigara Lazkaon bertan, baina egunan pasatzen dugu. Eta bai. Listo, ez? Bai, hori da, horrekin ja nahiko.
Eta orain honen behar duena da, azkenean poltsa gure izarekin iriki. Eta... Ontzi honekin, ikustu zu? Eta prest hori da, pixka botatzeko. Joan gonez botatzen. Hori da, 800 mililitro inguru, horrelako zerbait. Hori nik uste dut begiarekin gehiago ikusten dela baita ere. Bai. Hori norberak, bueno, dakina, gero bestela izue. Rezetak, hori espazioa holan sukaldian askotan ibiltzekoak ere, bakizu, besamela badala gauza bat, normalian neurriak ondo egiten baituzu, ondo ateratzen dela. Bai, ondo ateratzen dena, bai. Eta, bueno, hoxe, eiteko besamel bat lasaina batentzako, batzuk hori bakoitzai bere lodiera gustatzen zaio, baina litroko kalkulatzen da gutxiro dira, hoxe, 60-80 gramo bitxartean, litroko. Bai. Hori, lodixoa nahi baduzu, irin pixka gehiago. Kroketetarako den, edo... Bai, eta ja kroketetarako, ja, 100 gramo gutxiko izaten da litroko, eta... Makarroi batundako saltza bat eiteko behin alduzu, Honekin, bexamela egin alduzu, finagoa egin, tomate pixka bota, saltza tomate pixka, eta horrekin makarroi bat. Baita ere, oso goxo gatatzen dira. Oso goxo, baita ere. Eta hemen, ikusten da, esnian beste testura bat, eta... Dauka. Baserriko esniak beste zerbait dauka. Saporia, eta, bueno, eta azkenean zuek... Eta tratamentua, baita ere, azkenean eta zuek kamioi batera testu zuela, eman behar, zuek jetxi, eta zuek pasterizatu, dana zuek ite zuek, prozesu zuek. Bai, prozesu guztia. Banaketan de, zuek ibiltzen zarete. Baita ere, bai. Eta gero neskaba daukagu baita ere, itziar ibiltzen da laguntzen banaketan, baina banaketan bereetan ibiltzen gara gehiena, bai. Bai. Eta norbaiten nahi baduzuen produktuak eta erosi, internetetik erostea badago, ero dendetan jume hori? Dendetan eta internetez ere, bueno, deitzen maldin badigute eta zeren badago jendea adibidez, hori da, Bizkaiatik probatu nahi ditut eta bidali, eta bueno, bidali izan ditugu, baita ere. Bai. Baina bestela hori Gipuzkoan zedete, nune dendetan, supermerkatuetan baita ere, eroski batzuetan bagaude, Gipuzkoa mailako eroskietan, eta gero BM supermerkatuetan baita ere, eta gero ja Goierri mailako denda txikietan. Gaude baita, azkenean gu Lazkao, Beasain, Ordizi inguru horretan beti mugitu izan du gara, eta hor bai. Baina Donostialdean, Superramara, eta BM-etan bagaude, eta gero baita ere, Azpeiti, Elgoibar, Reibar, Bergaran baita ere Superramaran, Arrasaten, oie BM-etan ere bagaude. Arrasaten egin bai, Bueno, orduan, hori jaturen galdetik gertu, geratzen. Bai. Isone, hemen dako, Arrasateko Isone da, Isone ekarri gerturatu, eta eskatuko izkizu nik hemen dik aurrera pediduak, jogurranak eta. Bai, azkenean. Eta ero makinak esniana? Bai, dauzkagu Lazkaon, Beasainen eta Ordizin. Oie, kondoan, azkenean makinetara egunero joaten gara, bai, garbitzera edo esnea eramatera. Egunero pasatzen, bai, Bai, egunero pasatzen gara, bai. Eta, hori, hasiera, bueno, nik Bernanin ezautu nuen, da hietzan oso praktikoa da. Bai. Gozada da. Bai, hori da. Eta udaran bero iten da benean, junan, nigo aratzen naiz bizikletan umekin. Eta boteina bizikletakoa tamainu, perfectoan, sartzen duzu. Eta sartu, eta litro erdi, eta hotza, fresko. Bai, edo gau paseroak, baita ere, Elena komentatu dut, kurasanak erosi ondoko dendan, eta makinara joan, esne hartu eta gozaltzenan. Hori ongara lehen hemen itzein horren inguruan da, mikroondaza jarri behar onduan ja, hotza, ez da, iparran nahi da, bueno, oituta, kalimotxoak eta gara gardokotzak eratzen. Bai, dana barrura, sortuko zaie. Bueno, ez ni esate dut hona gala, ez du mola golan oinarri hon bat iten duela. Eta sendatuta joango dira, osake. Baita, gero kirolariak eta baita ere edo, bai, azkenean danetik. Bueno, honek irekingo dugu, eta pixate izen irekiten izatea. Bai, loditzen danean, listo. Nik uste dut oina ezuko, eta bai... Ja, nekatu zaizu. Nik eskerrarekin emango diot. Eskerrata. Bai. Hori da, azkenean baserrian pixka bat gu saiatu garena da tradizioa eta teknologia uztartzen, ezta? Hori da, esne makinak, edo jogurra egiteko behar den tresneria, instalazioak. Azkenean eguneratu beharra dugulako, ezta? Eta errestu iten dugulako lana, eta aurrera begire ere baserriak biziri jarraitu nahi baldin badu, eta azkenean artiso produktu bat ere berdin egin dezakezulako. Horrelako onurak aprobetxatuaz, produktu bereziak sortu alizateko, eta dena. Eta produktu berrietan izoskia dauzkazua. Hori da, baita ere. Ben zuen beltza hau edia, ez? Hori da, izoskia gainekoak. Ze zapore dauzkazua? 5 zapore, urra, jogurra,
txokolatea, limoia eta vainilla. Klasikoak. Bai, eta denak baita ere, limoia adibidez, zukoarekin egin da, vainilla bainak ekartzen ditugu, Mexikotik. Pinporta beltzekin. Pinporta beltzekin, bai. Bai, eta azkenan, adibidez, vainillaren egiten ari garenean, egosteko garaian eta egoten da vainilla usaia behien aldean ere, bai. Alde guztietara zabaltzen da, bai. Eta hau zer formatua zein da izango zen? Hau 500 mililitrokoa? Bai, 500 mililitrokoa gehienetan eta gero baita ere 125koak ere baditugu, txikiak ere bai dauzkagu. Oie gehiago ibiltzen dituzte agian restaurantetan edo tabernetan eta jendeari emateko. Etxeetara jendeak nik uste dut horrelako formatua gustago eramaten duela bolak ateralizateko, edo... Bai, eta hau gainean lehen esan duena, oso praktikoa da. Hemendik hartu behar duzuna... Hori da, itxi... Itxi eta izosgailura berriro. Eta berriro, bai. Ez dauk inungo... Bai. Katzik eta estiogu bota. Ez, pixka bat hori da, bai. Piperbeltza gustatzen zaizu botatzea? Baita, bai. Vale, piperbeltz pixat. Bisitasun pixat, eta intxaur muskatua badaukat hemen. Baita ere, pixka bat, baita, bai. Unki polilla ematen dio baita ere. Eta izue, ezagutu, aukera daukazue, entzun duzue, webgunean sartu. Bai. Eta deitu. Eta bisitak egiteko, edo hori da, azkenean eskolekin ere ibiltzen gara, baina jendeak agian deitzen baldin badago, aurrak ditugu, eta hori da, kuadrilan joateko edo. Hor gutxieneko bat egon behar da. Bai, 15 bat pertsona egiten dugu, hori da. Bai, azkenean, joku pixka bat emateko. Bai, nik uste dut horre, gure kuadriakoa batzen bagara aurrak eta helduk eta 15. Bai, errez, hori da, bai. Eta bizita hortan zeiten duzu orduen, esan duzu pixka bat. Hori da, ikusentzunezko bat ikusten da, bideo bat, gure eguneroko lana, belarraren bolak egiten, edo azkenan, udazkenan etortzen bazara, belar bolak ez gara ari egiten. Orduan hori dena ikusteko, esnetegian ere transformatzen ikusi alda, bideoan, orduan bideo hori horretarako daukagu prestatuta pixka bat. Eta gero, joaten gara ikulura. Ikuluan, jeztegela ikusi, behiak non dauden, zer jaten duten, pixka bat gero, kuriosidadeak ez da, zen matiti dituzten, edo azkenean jendeak batzu pentsatu behar dute. Aurrenu galdia behi bat. Eta guraso askok ere, zeren kurioso izaten da, etortzen direnan, eta galdetu, eta zen matiti ditu behiak, eta gurasoak ere isilik. Inork ez du ezer esaten askotan, batzuk bai, baina... Bai, kuriosa izaten da. Horrela ez, pixka beraiekin jokuak egiten joan, hori jarri eskuariarekin lanean. Eta Ez, hori ez. Hori guk egiten dugu, behia umegin berria baldin bada, horitza izaten du hasieran. Horitz hori eskuz jazten dugu. Bai, gero bere txalari emateko. Bai, gure txan normalean, esnea edaten du txalak 2 hilabete egin arte edo. Bai. Behi esnea edo edaten airitzen da. Gero ja, lastoa, belarra eta danetik jaten hasten dira. Bueno, nik uste dut... listo, ez? Bai, ez da? Zalduko dut. Bai. Kanpora. Bale, eta hori montatzen hasiko gara. Hori da. Bai. Ikuizut hemen. Bale. Eta... Hartuko ditugu laminak. Bai. Horrela joango gara jartzen. Eta lasaina, gu barazki egingo du, baina lasaina hau, bakizu, haragiena, edo zerenak. Egizan, lasaina pastak orokorrean, edo zer ulertzen du, Hola nik uste dut, ondo ezta? Orain gainetik botako ditugu barazkiak. Bai? Koiara bat erone duzu, ero horrekin? Honekin nik uste dut bai ez moldatuko naiz. Zigo, nik utziko ditut. Kapatxo bat zabalduko dugu denean. Bai? Nik uste dut hola nahiko. Onjoekin geratzen dozo oso, hau? Baita ere. Onjo batzuk ero botatzen barazkiak eta onjoekin. Garaia denean eta bila hori da. Bai, aurten lehorra aurten. Hori zuen, zelaietan da zer, nabaritu zuen? Bai, baita ere. Hombre, orain egiten baldin badu, azkenean guk udaberritik aurrera behar dugu belarra. Bai. Orduan, orain euri egiten baldin badu, horixe, azkenean belarra guretzako burrea bezala izaten da. Oso garrantzitsua da, bai. Hoxe? Bai, gu normalean apirilaldean edo ia hasi egiten gara belarra mozten. Batzuentzako azkar da, baina badugu baita ere ingeniera agronoma bat, albaitari bat baita ere, laguntzen digutena pixka bat, behien alimentazioan, eta gestio hau edenak ez da belarra mozten, noiz den gara iriko onena, azkenean belarrak proteina eta puntu onena duenean, orduan da garrantzitsuena moztea. Beste geruza tingo dugu? Nik uste, igualia, bexamela, piparrarekin astu. Bale, orduan, oin. Eta orain, hori da. Bale, itxoin, Falta zaigu, bai. Txak. Hori da. Eta. Bexamel txuri gorria. Bueno, ingorritu igo, pixkaten laranja antzeko. Bai.
Uste? Hori da. Bai, usaina. Ematen eta usaina bai, piperrana, Piperrana, bai. Bai. Hori da. Asotzeko, eta aukere, atzean emango. Bai. Asotzeko. Eta, hau gainetik. Ze ona. Txura bintzat. Piparrarekin, azkenean, bai. Barazkiz beteta. Bai. Itzen ari gara. Beti protestan. Behiak eta izeniketan jartzen dizu, ero... Normalean zenbakiak dituzte, baina bai da egia, azkenean egunero bereekin gaudenez, bat da amona, besteari nahi edo ez beti jartzen zaizki, izenak, edo trumoi, edo bai, badauzkate izenak, bai. Batzu gehiago bere izen dira, azkenean bakoitza bere izaera izaten duelako, ez da? Gu bezalaxe, eta ama eta osaba egunero bereekin lanean ibiltzen dira, eta denak ezagutzen dituzte. Dena, batzuk karakter gehiago, besteak, bai. Beraian artean gainera izaten dira oso jerarkikak edo dira, bai, karaktera dutenak eta bai, izaten dira. Bueno, orain lehenengo peresila botako dugu hemen gainetik, hori da. Bai, pixka bat dota. Zapore berezia, emango dio gero gaztarekin nasten denean, birrintzen denean. Bixia, bai. Bai, bixi. Labea piztuta daukago, eta bakizu, beti normalean grilla bintzat garrantzitsua, goitik berotuta egotea, azkenean nahi duna da gazta... Horrela, pixka bat, eta gazta, parmesanoa da gazta. Ez da zuena. Ez. Oraindik gaztaren munduan... Cabralesekoa ez da, ez. Uf, ez da, hori gustatu egin behar da, Honi botatzen bai oso, cabralesa, nik uste ja denai zaporea utziko zen hoxe, cabralesa zaporea. Bai, denai, bai. Badago jende asko gustatzen zaiona, niri horrelako zapore gogorra. Baina gaztazaleak izan behar dira. Bai, hori da. Suabe, hasi horrelako gaztak probatzetik eta gero... Bai, aukeran... Hori da. Ni badaukat, piko zera juten naizenean da hori, probatzen dut pixkatu lan. Baina ez da gehiagi jateko. Ez da gehiagi jateko. Zatitxo bat erodi da hor. Ja. Ara. Listo. Zemuzkoa? Arra. Gazta betiko oso. Ni gazta... Gaztazalea. Oso. Bueno, eta holaxe, laberako prest. Labera, venga. Hau gutxi gara, zer, bost tamar minutu hori da, gratinatzen, bai, kolore pixka bat hartzen menean. Bale, utziko du gorritzen gazta, dena jasoko du bitartean, eta listo dagoenean, probatzea etorriko gara. Nik uste dut hau? Bai. Erregabe. Itxura erra. Ira, itxura dugan honek. Plor. Borrean. Gu ekustean hor. Poesia da, egiten hasi barra. Bueno, arraziotxo bat atarako du. A ver. Pixkat askatu. Bakizu beti. Ingo gana erditiko lan. Bai, politxain atarako du. Etxean hau ezin dain. Etxean dena hartzen da. Dena. Zabaltzen badere platerean, berdin jaten da. Bai. Mendik ondo askatu. Eta errozu bat atzen du. Gustatu zaite, hau perresilan da ideia, utziko jaso kopiatzen, ez? Bai. Lasai hartu. Ez dauka ideia hoedenak azkenean hori deztuke. Gu teleistan eman ditu, eta bintanak horre hondi apuntatzen. Hemen daukazue, barazki lasaina, baina garrantzitsu eta bexamela, iztu eta esneak enindakoa. Batzera? Bai, hartzen uzko dagoen. Ona. Bai, itxura bintzat. Erra dauka. Eta hau, esan lehen, honi onjo batzu botatzen badizkio. Baita. Nik uste dut. Bai, niri hori ontxoak, ustean zizkita asko. Oin gaina nun izan zen, hemen intzizkiuten, behin izoskia, onjoana. Bai, baita ere, eske, izoskia azkenean nahi den guztiaren egin daiteke. Oso nahi dut. Oso na. Ikusgarria. Bai, erra da. Eta ena, lan, bexamel salia eta ena ez ni, baina honek geruzalan fintxo bat ez dauka gehiagia. Bai, ez dauka asko ez. Eta barazki ikinda oso goxoa eratzen. Xamurra. Bueno, zemuz izoskiak eta zemuzko jarrera izan dute, o... Ba, izozkiekin egia esan sorpresa hundiera manda gaude.
azkenean, guk usten genuen udako produktu bat izango zela, Bai. baina konturatu garena da urte guztian zehar. Asko mugitzen den produktu bat dela. Bai, jendea nik uste dut hori txip hori aldatu du, ja ez da bakarrik hori, izoskiak udaran ez. Postre moduan, denetik. Oso ondo etortzen da, eta lagungarri moduan baita. Orain adibidez, gabonak pasatu berri direla, adibidez, limoizkoa izaten da ikaragarri mugitzen da. Sorbeteak egiteko. Bai, horrela eta bestela baita ere, denak, Azkenean jendak hori da, asko afaldu eta gero, jogur edo helatu bola bat edo jartzen duelako. Eta gaur, denborek ez dio emango, baina ideia moduan ekarri krep batzuk egitea, ez? Hori da, krep batzuk egin, eta krepa oraindik bero-berotan dagoela, txokolatezko bola bat sartu krepari erdian, bildu, eta hori da, urtutzen da, azkenean txokolatea barrutu bezala du, baina fresko ematen dio, beste puntu bat ematen dio, eta kanpotik adibidez, beste bola bat, vainilazkoa, edo nahi dena jarri daiteke. Apuntatu, ideia moduan, krepak egitea erreza da, bakizu hor gainean, eta interneten errezeta pila bat daude. Esnea, esnea gurina. Gurina, irina, arrautza, eta azukre pixkat, eta ero, barruan. Bola bat, adibidez, txokolatearena, edo gehienen gustatzen denarena. Guai laburpeneagoaz, baina agurrean utziko diezu pratzen, ez? Bai, baita ere. Izoskiakin agurtuko du gaur programa.